Lautik 3 protagonista arabarrak izango dira. Andoni Mendinueta, Miguel Pérez eta Mikel Larrañaga. Laugarrena Albizturtik Gipuzkoatik etorritakoa Xavier Telletxea. Irabazle bat gutxienez beraz izango da etxekoa final nagusi honetan. Aski ezagunak denak, joko ona urteetan erakusten ari direnak, eta hauek seguruago esan genezake Fernando Palacios neurketa orekatua jokatuko dutela, jokoari dagokionez behipen horixe esan genezake aldez aurretik, ere zer gertatuko den, auskalo. Bai, leheno ez du gehiagi asmatu. Bueno, printzipioz bai, pilotari hauek ezaguna dira, ja aficionatu mailan veteranuak, eta lehia parekatuta izan behar da. Ditugu alde batetik Gorriak, Mendinueta eta Perez jotzaileak, oso sendoak, oso gogorrak, eta beste aldetik Telletxea eta Larrañaga fuerte jolasten dutenak, baina Mikel Larrañaga uste dute tantoa bukatzen, Mendinueta baino puntu pare bat gehiago dituela, orduan hor egongo da gakoa. Partidua osko gogortzen bada, ni uste dute Gorriak dana bere alde dekotela. Baina Mikelek asmatzen badu, orduan urdinen aukerak hortikan etorriko ja. Lehen da biziko tantoa jokoan, Miguel Pérez, baztertu eta atzeratuz, gora Telletxeak, aurreneko tantoa Gorrientzat. Ea pelota berarekin segitzen duten, bai ez dirudi, epaileari begiratu ere ez diote egin. Pelota berarekin segiko duten seinale hauek, pentsatzen dut, Fernando, Arabako herriarteko txapelketa jokatzen ariko direla, bakoitzare bere herriarekin, ala? Bai. Momentu honetan ligillatan sarturik, baina bai, guztiak herrian arteko txapelketa jolazten nahi dira. Aurten meretzian ekainan dugu final handiak, Arabuz Karazikin batera, urtero egiten dugun moduan, aurten agurainen. Orain dika, ligilla esaten duzan modua jolazten nahi da, baina hauek Araban, eta uste dute Euskal mailan pilotari afizionatu goi mailakoa dirala. Mikel Larrañaga lehen urtean grauna irabazizun, mano-mano, eta Mendinuetak eta Perezek txapelketa piloa irabazi dituzte, eta ikusi dugu lehenengo tantoan. Ni uste dute gauza dirala Mendinueta eta Perez, ritmo handia sartzeko, eta hor urdinak egin behar dutena da hasiera apurde kontrolatu, ze bestela, esan ditu, besteak kriston ritmoa sartu gute, eta urdinak lasai jolastu behar dute eta bere oportunitatea aprobetxatu. Telletxea aurrean utzi dio Mendinuetari, atzera bizi Andonik, bederatzi terditik, ezker dotorea duela erakutsi du Telletxeak. Larrañaga urrutitik, ona bolea. Bote lasterra intxartu da txokoan Mendinueta, bote ingo dio Perezi eta atzera joan behar. Xavierrek moztu. Larrañaga. Beti gora jo behar izan du pilota. Telletxea. Perez oso jotzailea da, beti jotzera juten da. Telletxea pixkat altura gehiago, patxada handiagoekin jolasten du. Perez jotzea